Adineko bikotea zarete, Aitor eta Unai. Zahar etxera bizitzera joatea erabaki zenuten. Lehen gaua han pasatu eta gosaltzen ari zarete. Gu adineko bikote gisan, ia laro geiren mugan, hainbat objetu txiki edukiz eguneroko oituran. Hainbat gauzatxo, hainbat momentu, ta hainbeste kinu gugan. Orain esnatu bila hasita, non nagoen haren dudan. Ia ez dakizu gauza hoiek faltan, nola botatzen ditudan. Iruroita mar urtekoa ni, talaro geikoa bera, bizi erreza izan degunik, ez nijua esatera. Urte askotan bizitutako, gure etxetik atera, pauso geldian etorri gera, guzarren etxe batera, naiz gauza asko ditugun faltan, pixkana oituko gera. Beraz urtetan aurrera goaz, ta indarretan atzera, zerbait beharko genuen oski, ta erabakia hauxe da. Geurea utzi eta etorri, gera biok zar etxera. Baina zalantzak eta beldurrak, biltzen zaizkidan antzera. Ez dakit inoiz helduko naizen, honi etxea deitzera. Urte ugarin bizitu gera, badet zenbait eskarmentu, gu bezelako ugari degu, gosari orduan gertu. Bildurrez zaude Aitor maitea, ta orantxe zera lertu. Gainontzekoak ikusten ditut, gustora eta kontentu, gure berdina pasako zuten, ta edo zein galdetu. Arrazoi dezu hemen ez gaude, lekurik okerrenean. Naiz eta kezka eta zalantzak bildu nere barrenean. Zertan kezkatu bakardadeaz,
Jendea biltzen denean, etxea eta lengoa falta, bota ditut aurrenean, gertuxeago izango ditut, semea datorrenean. Naiz adinean aurrera eginda, egindegun umiltzera, honek joera badu joateko, goitik bera amiltzera. Seme alabak etorri baiet, sarri gurekin biltzera. Hainbeste negarrez deigun egin, eta guazen isiltzera, gu bizitzera etorri gera, ez gera etorri hiltzera.